Egunon, Elena Salazar naiz eta bideo honetan azalduko dut nola jorratu dudan nire lehenengo bidalketa. Hau da, konpromiso profesionalaren bidalketa. Horretarako zuek eskainitako geniali txantilloia erabili dut. Ikusten duzu hemen nola kopiatu dudan txantilloia. Vale. Bidalketa 3 zati zeuzkan. Bidalketa honetan lantzen zen irakasle taldearen elkarlanerako testu ingurua. Eta honek dauzka 3 zati. Lehenengoa komunikazioa, bigarrena elkarlana eta azkenik netiketa. Komunikazioan, hemen gure ikastetxean Google Workspace zerbitzua daukagu. Eta orduan, korreo elektronikoa erabiltzen dugu egunero berehalakoak ez diren komunikazioak irakasleen artean egiteko. Horretarako gainera, sortu ditugu distribuzio zerrenda ezberdinak komunikazioa askoz eraginkorragoa egiteko. Ikusiko dugu. Adibidez hemen nire korreo elektronikoa sartzen naiz eta talde bat bilatzen badut, ikusten duzu talde bakoitzarentzat daukagula zerrenda bat irakasleentzat, ikasleentzat eta abar. Tutoreentzat beste bat, mitegi bakoitzarentzat beste bat. Eta horrela barrazten dugu gure artean komunikazio hori. Bigarren aplikazioa Google Meet da. Askotan, bilerak egiten ditugunean ezin dugu fizikoki egin, eta orduan Meet erabiltzen dugu. Aplikazioen bitartez, bilera bat egin dezakegu online, eta gainera nola dokumentuak aldituzu partekatu, eta zure maigainia, orduan jende guztia jorratu dezake dokumentu berbera eta jarraitu bilera arazorik gabe. Eta azkenik, komunikazio informalago bat errazteko WhatsApp talde bat sortu dugu mintegian. Talde honetan, esaten dudan bezala, deno gaude, mintegiko 18 kideak edo irakasleak gaude, eta komunikazio informalagoa daukagu gure artean. Hitz egiten dugu taldeetaz eta beste gauzataz. Eta honekin bukatzen dugu komunikazioaren atala. Elkarlanako atala. Hemen hainbat aplikazio jorratu ditut, Workspaceko aplikazio ezberdinak. Gure ikastetxean unitate partekatu ezberdinak dauzkagu. Eta hau errazten digu dokumentu, talde ezberdinen dokumentu guztiak partekatzea. Batez ere erronkaren dokumentuak. Sartzen bagara gure unitate partekatuan ikusten dugu hainbat dauzkagula, eta joaten bagara aurtengo erronketara, eta sartzen bagara talde batetan, ikusten dugu talde honetan 4 erronka jorratu ditugu aurten. Eta erronka bakoitzean bere dokumentazio guztia daukagu. Adibidez, Google Docs baten bitartez, aldugu, adibidez, erronkaren enuntziatuaren aldaketak egin erronkazia aurretik. Eta nola partekatuta daukagu, denon artean landu dezakegu enuntziatu hori. Gero, erabiltzen ditugu beste aplikazio batzuk ere, adibidez, kalkulo horriak. Hemen daukagu beste adibide bat, hau da, mintegu guztien artean partekatuta daukagun kalkulo horri bat, non daukagu talde ezberdinen jarraipena. Pestaina bakoitzean daukagu mintegi bat. Eta azkenik, LMS ezberdinak erabiltzen ditugu hemen ikastetxean, Moodle eta Classroom. Baina kasu honetan, erakutsiko dizuet Classroom bat. Hemen, ikusten duzuen nola Classroom honetan, sortu dugu Classroom ezberdinak erronka bakoitzarentzat. Eta Classroom honetan, taldearen irakasle guztiak gaude. Eta orduan hemen partekatzen dugu material guztiak. Bai ikaslekin, bai irakasleen artean. Eta azkenik, aipatu beharra dago ere, kalendar asko erabiltzen dugura eguneroko lanean. Hainbat kalendar ezberdin dauzkagu, erronka bakoitzarentzat kalendar bat, eta ere mintegiarentzat. Eta hemen ikusten dugu, adibidez otsailean, ebaluazioa egon zela, azterketak dauzkagula, eta hainbat eginkizun. Eta bukatzeko netiketa. Infografia bat sortu dut, horretarako zer erabili dut Canva aplikazioa. Canva barruan txantilloi bat aukeratu nuen, eta gero netiketako arau garrantzitsuenak ipini ditut. Eta hori da guztia, eskerrik asko eta hurrengora arte.